Nik gara galtuko leta, orduan zu proposatuko zenuke aldizkari bat euskeraz eta beste bat erderaz. Ez dakit, horri erantzuten. Proportzio hori txukuna izan liteke horrela mantentzeko? Ez dakit. Proportzio horrek euki beharko luke esatea, bueno, aldizkari goainatatzen deu, lau urteko epen euskera utxeraino iritsi beharko litzateke. Bai, igual hori kontutan hartzekoa da. Jakin nahiko nuke Gipuzkoako datu soziolinguistikoak, uste igual kontutan izango zituzten, ez? Baina kontutan hartzekoa dira. Nik momentutan ez dakizkit buruz, baina bota Gipuzkoan uneko 30 urtetik berako zeinek ez daki euskeraz. Oso jende gutxi ondo. Oso aparte bizi izan da jendea. Zait, oso eskola zeatan, euneko zen bada. Nizate de euneko 80 euskalduna dela. Elebiduna dela. Hau Katalunia da, datuetan. Gipuzkoa. 30 urtetik bera. Katalunian, katalanista espainola esaterako lukete? Ez. Badakit. Katalanez irakurtzea oso gauza erreza dela, oro har. Saiakera txiki bat inda, gure euskarekin ez da berdin. Baina, bueno, nik ausardi eskatuko nuke eta baita ere euskararen prisma kontutan edukitzea. Egiten dien politika publiko guztietan. Ze hor badau, lehen esaten genuna, ez? Euskalgintza edo euskararen normalkuntza hori badau, baita badau erderaren normalkuntza edo frantsesaren normalkuntza eta konstitza da egunerokoa eta egiten da gauza guztietan hasita enpresek edo jendeak izan ditzazken paperak betetzeko administrazioekin harremana obrak esleitzeko udaletxetan hori dena erderaz egiten da esan nahi dut hori ja normalizazio bada erderarena, ez? Eta uste dut o kontzeptu horiek argi uki behar diala, ez? Erderaz erdalgintzare asko egiten dugula. Eta hori da, araua da normala eta ez da ikusten, eta beste ozer gauza inezkeo pixkat, hor alarma pizten da. Bueno, erdalgintza asko egiten dugula, eta erdalgintzara zen badiru, joan. Ne gustatu idala, ikerketa ehar bat izango litzateke, labazken 30 urtean erdalgintzara zen badiru joan den administraziotik. Numeroak atatzen dira, ez? Euskalgintzara edo normalizaziora inbesteko. Erdalgintzakoa jarra, izan goliak, hori, amarro gehi, hori tamarraldiz. Asita, daun kargo politiko bakoitza, edo kudeatzaile bakoitza, ez da euskalduna. Hoien soldata guztiak erdalgintzakoa.